Hiru hautagai aurrez aurrez Zuberoako hiriburuan egungo Mauleko auzapeza Luis Labado, 83 urteko komunista, Ipar Euskal Herriko zaharrena eta komunista bakarra bere karguari eusteko xedearekin, Beñat Elkegarai abertzalea eta Elkar Ingenieritza enpresako sortzailetako bat eta Amanda Akoz Agerrea hoteleko zuzendaria. Arratsaldeon ikusentzuleok eta gure gibelean ikus dezakezuen bezala korrika badator eta honekin lotuta Melanie Berdier ezagutuko dugu gaurko saioan 33 urteko paristarra euskarara nola iritsi zen jakiteko. Hiru zerrenda izango dira aurrez aurrez Zuberoako hiriburuan. Beñat Elkegarai abertzalea eta Elkar Ingenieria enpresako sortzailetako bat, Amanda Akoz Agerria hoteleko zuzendaria eta 2008 eta 20 artean auzapez izan zen etxe besten segida hartu duena ongi bizi maulen zerrendarekin eta egungo auzapeza Luis Labado komunista, Ipar Euskal Herriko bakarra eta zaharrena 83 urterekin herritarren batasuna zerrendaren buru auzapez karguari eusten saiatuko da. On est arrivé ici dans des conditions assez difficiles. Baldintza zailetan heldu ginen herriko etxera, baina iragana da. Zailtasunetik haratago gure hitza betetzen ahalegindu gara. Besteak beste, amini bat utzia egon den hiri goialdeko plaza berritu dugu, futbol zelaia sintetikoa eraiki dugu, eta etxe bizitzaren inguruan ere zanbait ekimen egin ditugu. Ez ditugu gure promesa guziak bete, baina ejan genuen zailtasun ekonomikoek ez digute utzi. Aldiz, oposizioak ez du horren ikuspegi baikorra. Finantzaketan arazo bat baditugula. Bazen, diala 6 urte zilo bat bazen. Orain, ziloa handiago da oraino, eta uste dut behar dugula 6 uski zerbait egin, hortan. Eta simbolikoki guk apaltuko dugu aitetxien indemnitatea. Auzapeza entako da orain 2004 egun, eta guk ezarriko dugu indemnitate hori 800 eurotan. Bon, c'est un mandat qui ne nous a pas convenu. Il y a eu beaucoup. Ez da legealdi ona izan, gatazka asko egon dira iraganari begira. Jendean zakitua da honekin eta iruditzen zaigu ez dela dinamismo eta erakargarritasunik egon Mauleren inguruan. Et nous, on trouve qu'il n'y a pas eu beaucoup de dynamisme, d'attractivité. Justuki, jendea landa ere mura erakartzea da gaur egungo erronka nagusietako bat, auzapezak aldiz, hil diren ia 200 mauletarrak kanpotik etorritako jendearekin ordezkatu direla dio azken 6 urteetan. Si on a compensé par le solde migratoire, le solde naturel. Eta beraz, hiri erakargarria dela erakusten du honek eta behar bat dagoela. Etorri diren guziak ez dira gazteak, baina gazteak ere badaude, eta zenbait ekimen egin ditugu etxe berriak proposatzeko. De logements, je vous dis, les 11 logements qui sont derrière ont été pris par des jeunes. Il faut attirer des jeunes, c'est ce que nous on a envie. Il y a beaucoup de logements qui sont vacants sur la commune. Gure ustez gazteak erakarri behar dira eta erdigunean utzik dauden etxeak araberritu. Qu'il faut s'occuper du bâti qui existe. Elkegarairen zerrendak bat egiten du honekin, baina haratago doa. Uste dute bai, herri erditan behar dugu eraiki proiektu zunbait, gure historiana aipatzeko, gure industriana aipatzeko, turismentako, amini bate bai. Eta uste dut behar dugula gure irudia ezai aintzinean eta behar dugu partekatu. Eta kultura ebai hortan oso importanta da. Gure kultura, euskal kultura eta badakigu Siberuan oso azkar dela. Behar dugu uste dut aintzin ezai edo disfrutatzeko edo bizitzeko eta hori importanta da enetako. Orduan, bai behar dugu herri erditan behar dugu eraiki gaizazun bait eta beste irudi bate bai. Eta hastear den legealdiari dagokionez. Dans l'école publique à Moulin est un peu en mauvais état. Egoera txarrean dagoen eta bihotzekoa dudan eskola publikoa berritzen saiatuko gara, ez ditugu promesa handiak egin egoera ekonomikoa ez delako erresa izanen. Mais nous, on aimerait redonner de l'attractivité à la commune. Herriari erakargarritasuna itzuli nahi diogu. Maule Zuberoako hiriburua izan dadila berriz eta bere lekua berreskuratu dezan. Dans ce paysage. Arazo badugu, behar dugu aipatu, behar dugu esplikatu. Eta argiki erran zer den egoera, ze indarra behar dugun egin,
algarrekin eta untsa espikatzen badugu, uste dut posible dela egitea gaiza hanitz. Ez da diru historia baizik, ez da sos historia baizik. Labado, Akoze eta Elke Garai 3 ikuspegi eta proiektu datozen 6 urtetarako Zuberoako hiriburuan eta erabakia herritarren esku. Melanie Verdi deitzen naiz, 32 urte ditut. Gaur egun Baionan bizi naiz herri barnean. Badukasik 10 urte etorri nintzela eskualerira bizitzera, iparaldera. Egia erran ni ez naiz bat ere hemen goa. Saint-Denin sortu nintzen, Parixe ondoan. Eta etorri haintzin ez nuen haremanik eskualeriarekin, ez euskararekin. Begira! Kasketa bukatu nituelarik, ez nuen nahi Parisen bizi edo egon. Herri handietan mentalitate individualista delako eta ikusten nuen nire bizia herri tipi batean eta nahi nuen lasaiago bizi Parisen baino. Banuen kontaktu bat Baionan, berak bazuen logela bat libre bere pixuan, beraz hola hasi nintzen nire bizia Baionan. Jadanik nik Arostrape ondoan bizi nintzen momentu batean. Beraz, beti baziren taldeak han, eta momentu batean joan nintzen haien gana galdetzeko bezer egite duzue hemen zuek bai kurtsuak hartzen ditugu euskaraz, bai ados. Beraz, hori esker hartu nuen nire lehen kurtsua nik ere. Urteak pasatu ziren eta hasi nintzen frustrazioa sentitzen eta momentu batean rabaki nuen nik ere beharko dut diakin euskara. Garrantzitsua zera enetzat zerren eta diadanik errespektu marka baita. Eskualerian badu bere hizkuntza propioa. Bigarrenik niri hainiz gustatzen zaitzen dira eta mintzatzen zirelarik eskualdun batekin frantsesez edo euskaraz, dena aldatzen da euskaraz beti baduzu konexio handi bat. Pixkanaka hasi nintzen militante munduan murgiltzen, EH Baiek defenditzen ditudan baloreak feminismoa, justizia soziala, etxe bizitza eta bar. Beraz, fite sartu nintzen mugimenduan, etxe bizitza taldean parte hartu nuen 2 edo 3 urtez eta ber momentuan bake bideak ekintza hainitz antolatu zuten eta hola hasi nintzen militantzia egitea. Serioski hasi nintzen badu 3 urte. Momentu hartan nire bikota euskarazko irakaslea zen, beraz berarekin hasi nintzen kurtsuak egiten. Orain hartu nuen disponibilitate bat 4 hilabetez euskara ikasteko, CIH-rekin, beraz AEK-rekin, eta ukan nuen beka bat epetik eta hori esker hasi nintzen formakuntza hau egitea. Euskara ikasteak ireki dizkit ateak, ez bakarrik hizkuntzaren ateak, baizik eta konfiantziaren ateak, haremanen ateak, kulturaren ateak, eta gainera nire buruaren zat ere opari bat izan da. Eta orain pixka bat aro sentitzen naiz bide hori egitea. Zeren eta zure ibilbidea ez baituzu egin bakarrik azken finean, beti batituzu lagunak zure ondoan, irakasleak, lankideak eta ez duzu egiten bakarrik zure ibilbidea euskararekin eta hori ere bizki polita da. Espero dut egun batez ukango ditut ahorrak, beraz ahorrak ukango banitu haiekin euskaraz hitz egin nahi nuke. Niretzat korreka da momentua biziki garrantzitsua. Ez da bakarrik lasterketa bat, zanbolo bat da. Erakusten du euskara bizilik dela eta hori da mezua eta euskara lekukoa bezala pasatzen dugu belaunaldiz belaunaldi eta maite dut
Momentu hau, jende ezberdinak elkartzen ditu, gazteak, zaharrak, familiak, elkarteak, enpresak, euskaldun berriak, euskaldun zaharrak, eta denek ber helburua dute euskara babestea. Momentu hartan sentitzen da komunitate bat dela euskaldun mundua.